Zer dira zuretzat txakurrak? Ba, nire familia. Niretzat nire txakurrak nire bizitza dira. Eta erak Fridak eta zuk sortu zuten familia horrekin, Bai, agian beste erabaki bat etor daiteke, zuk ez duzula ama izan nahi. bai, nire erabakia da ama ez izatea, baina bai gustoko dudala eta nahi dudala zaintza eta maitasun hori nire bizitzan. Eta kasu honetan nire erabakia izan da, txakurrak adoptatzeakoan, zaintza eta maitasun eta familia hori osatzea. Ez duela zertan izan behar txakurrak edo seme-alabak. Ez du Ez. zertan izan behar. Baina zure kasuan, zuk bai hartu duzula erabakia. Bai. Txakurrak bai, etxean, seme-alabak ez. Nire ustez seme-alabak asko baldintzatzen dute bizitza, eta umeak edukitzeak suposatzen duen bizimodu hori nik ez du nahi. Baina txakurrak baita baldintzatzen dute bizitza, beste modu batzuetara. Baina haiekin bizitzeak suposatzen duen bizimodua bai argi dauket nire bizitzan eta nire etorkizunean nahi dutela. Etxean txakur bat sartzen duena eta esaten duenak, bai, etxean sartuko gu txakurra, baina ez da familiako kide bat. Zuri hori txarto iruditzen zaizu? Triste iruditzen zait. Bai. Bai, oso triste. Txakurra baldin bada etxetxo batean, etxetik kanpo, etxetxo batean uzteko? Bueno, hor, individuo bezala, baloratuko barko genuke, txakur horren ongizatea, bermatzen ari den, ala ez. Orduan, kasu bakoitza begiratu beharko da. Orokorrean, nik hemen ikuste ditudan txakurrak, nire ustez etxean bizi beharko lukete.